Bueno, egunon, eta eskerrik asko gaur hona etortzeagatik. Gaurkoan nerekin nire Ezkerreta David Muñoz, gizarte zerbitzutako arduraduna, eta Eskubitara Susana Martinez, bera da Aztikarreko teknikaria. Esan ere, gurekin hemen izan behartzula Wahibak, bera da Marrokotik etorritako herrikide bat, baina lana dela eta ezin izango dut, eta gero bideotxo bat edo jarriko dugu, bere hitzak eta entzuteko. Bai. Gaurko honetan aurkeztera gatozena da harrera plana, 2026-2029 urtetarako harrera plana eta ekintza plan bat osatu dugu, eta hori aurkeztu nahiko genizueke. Plan hau esan gainera ez dela plan huts bat, guretzako behintzat gu bizi dugu, herri proiektu bezala bizi dugu. Lezon bizi garen guztiok elkarreko osatzen dugun komunitatea indartzeko tresna gisa ere balio digulako plan honek. Egia da Lezon, migrazioa agian ez dela beste inguruko herrietan bezain altua, momentu honetan 8,8 inguruko migrazio kopurutan gabiltza, baina hori ere egia da, hori urtetik urtera hazten doan fenomeno bat edo mugimendu bat dela, bai. Eta orduan iruditzen zaigun, garai honean egon gintezkela, horrelako harrera plan bat osatzeko, Lezora etorri berriei harrera abegikor bat izateko, eta beraiek ere lezoar oso senti daitezen, bai. Iruditzen zaigulako harrera plana ez dela soilik administrazioan egin beharriko tramite huts bat, baizik eta harrera planek zenburula zerbait oso izan behar dula, jaso izan behar dula, eta harrera plan horretan ere sartu behar du nolabait, herrira etorri berri hori, herritar oso sentiaraztea, herrikide sentitzea, bai, bertako komunitatearen parte sentitzea, bertako ohiturak ezagutzea, eta nola jakina, nola ez, berak ere ukiberdula, eskuten ukiberdula nola bai, alako, liburu edo praktiko bat, esateko, nik Lezoran atorrenean, erroldan nun egin behar dut, eskolak zeintzu dira, nire aurrekin badima dator, aurrentzako nun matrikulatu behar ditut, nun daude musika, nun rajo neiteke euskara ikastera, ez dakit horrelako, gida praktiko moduko bat ere eskuratzeaz gain, gero ere badela esan dudan bezala, komunitateko parte izateko hori ere garrantzi eman diogulako. Bai, horretik esaten dugu guretzako harrera plana ez dela tramite huts bat, eta horretik hitz egiten dugu beti zabordula administrazioaz gain, herriko elkarte eragileek eta herritarrekin batera osatu beharreko plan bat. Izan behar dula plan publiko komunitario bat izan behar dula. Bai, eta guk horretan jartzen dugu fokoa eta garrantziare horri ematen diogu. Plan hau badakigu etorri berrientzako ez dela batera erraza, beste kultura batetik, beste ohitura batzuetatik etorri zaitezke adibidez, eta beste ez ezaguna duzun herri batera iritsi, eta integrazio hori ez dela batera erraza, eta horregatik hori lantzeko ere, eta hori errazteko ere, plan hau iruditzen zaigu garrantzitsua dugula. Plan hau osatzeko ia urtebeteko lan bat egin dugu, urtebete horretan herriko hainbat elkarte eta eragileekin lan egin dugu, bereke parte hartu dute, hezkuntza komunitateak ere parte hartu du, osakidetzak ere parte hartu du, eta esandakoa bai, udaleko beste hainbat arlok ere parte hartu dute. Eta guzti hori, nolabait, izan dugu laguntza hori guztia bideratzeko Aztikarreko teknikariekin egin dugu. Bai, plan hau ere guretzako bada zerbait praktikoa da. Ez gara bakarrik jarri orainera begira, ez ikusten zaigu, etorkizuna begirako ere, plan bat ere badela, tresna bat ere badela. Eta horregatik nahi dugu eskubideetan, aukeretan, eta parte hartzean oinarritutako komunitatea egituratzeko tresna bat ere badugula plan hau. Plan hau da ikusgarri dago Lezoko webgunean, edozein herritarrek ikusi nahiko balu, eta nik bukatzeko, hitza Susanari emango diot, Susana berak azalduko ditu planera ezaugarri nagusiak eta berak azalduko ditu, baina bukatzeko agian mezu bat eman nahiko nuke, mezu simple bat, dela hori ez, lehen aipatu dudan guzti hori labur bilduz edo, esan nahi duguna da, gure herrian nahi dugula izatea herri abegikor bat, etorri berrientzako herri abegikor bat, pertsona bakoitzak bere bizitza duintasunez garatzeko eta komunitatean parte sentitzeko herri bat izatea nahi dugula. Eta horretan behintzat, bide horretan behintzat, guk horretan lanean jarraituko dugula. Neri dagokit, sortu den harrera prozedura berri honek teknikoki azaltzea, eta orduan esan lan prozesuak 3 fase edo izan dituela, bai?
Mikelek alkateak esan bezala ia urtebeteko lana izan da. Lehenengo fasea ikerketa eta diagnosi bat sortzea da, eta ja zuzenean hartzaile izango diren pertsonekin eta egun harrera egiten duten erakundeetako beste pertsonekin ere harremanetan egin da. Administrazio publikoa, hezkuntza, eskolak, osakidetza, gizarte eragileak, harrera egun modu batean ala bestean egiten duten herriko erakunde ezberdinekin. Helburua konpartitua da eta honela definitu da. Lezon diharduten eragile instituzional eta sozialen esku hartze ordenatu eta bateratu bat izatera, herrira iristen diren pertsona berriei danok modu berdinean, eredu berdinarekin harrera egin diezaiegun, bai? Eta izan dadila harrera integrala, gizatiarra, pertsona erdian jarrita, duina eta empatikoa, bai? Horrela da pixka bat igual helburuaren definizioa. Esan hartzaile bezala, harrera plan honen hartzaile bezala, lezora iristen den edozein herritar berria kontuan hartzen duela, eta bereziki foko berezi bat jartzen du sistema ez ezagunagoa duten pertsona migrante horiek. Hau da, egungo mundu globalizatuaren migrazio flujoei dagozkien mugimendu horietatik iristen diren pertsona horiei, bai? Eta gero, lehentasunezko xede talde bat ere identifikatu da, eta da, pertsona migratu horien artean, lehentasunezko begirada jarriko zaie seme alabekin, txikiak izan, gaztetxoak izan, iristen diren famili horiei. Orduan, harrera prozedura berri honetan, hiru zutabe nagusi daude eta interaktuatuko dute aldi berean, bata administrazio publikoa, udal saila, eta saila hauen barruan berdintasuna, kirola, kultura, udaltzaingoa. Herritarren arreta zerbitzua izango da bideratzailea, pisu nagusiena gizarte zerbitzuetan egongo da, eta osasun zentroak ere izango dira, konektatuak, bai? Hezkuntza eragilei dagokienez, ikastetxe eta formazio zentroetako zuzendaritzak, noski? Eta gero, baita ere, eskola orduz kanpoko eragileak, eragile nagusienak behintzat, pixkanaka jungo dira ereduan eta txertatzen, eta kale hezitzaileak. Eta gizarte eragilei dagokionez, abiatzeko momentu honetan pisu nagusiago bat izango dute oinarrizko beharrak asetzeko diharduten elkarte horiek, Caritasen kasua, bai? Eta gero, pixkanaka, hizkuntzaren inguruan, kulturaren inguruan, kirolaren inguruan, generoaren inguruan, lanean ari diren lezoko eragileak. Orduan, Mikelek esan bezala, alkateak esan bezala, badu alde batetikan hilo instituzional eta ardatz instituzional garrantzitsua, eta baita ere komunitatearen ardatzaren garrantzia azpimarratu da. Bai? Esan, harrera prozedura orokorrak gutxi gora bera lau fase edo mailatan bereizita dagola pertsona iristen denean, heltzen denean, bai? Gero, lehenengo harrera egiten zaionean, pertsona bakoitzari egiten zaion hori. Gerora, lezoko gizarte bizitza instituzionala eta gerturatzea eta ezagutzea, bai? Eta, ja, laugarrena luze xamarra izango dela, integraziorantz edo deitu dioguna, bai? Orduan, ibilbide hori jasotzen du, prozedura berriak, maila desberdin horietan, bai? Eta berrikuntza nagusia izango da, pertsona bat iristen denean, iristen den lekura iritsita, mezu bera emango zaio, bai? Eta, administratiboki papeleoak edo egin behar baldin baditu murgilduko da guzti horretan, eta eskainiko zaio pertsona hori
gutxienez hitzordu pertsonalizatu bat, inkluso 2 lehenengo 6 hilabetetan, egiteko aukera, horren helburua izango da, pertsonari zuzenean transmititzea gure sistemaren ezaugarriak, referentzi nagusiak nun dauden, bere intereseko gune eta behar nagusiak nun soluzionatu ahal izango ditu, berak inbeharreko bidean gainditu beharreko edo paperak direla, edo lana bilatzea dela eta referentzi garbi batzuk ematea, eta era berean pertsonak dakarren hori guztia ere jasotzea, bere interesgune eta indargune eta dituen formazio ezagutzak eta horretan oinarrituta lezoko egitura sozialean konektatu ahal izateko. Hori da, berrikuntza nagusia hori da, pertsona bakoitzari eskainiko zaiola hitzordu hori, elkarrizketa pertsonalizatu hori, 2 norabideetako informazio truke bati begira. Eskaintzeko oinarrizko behar duen informazio hori eta jasotzeko berak dakarren hori kontuan hartuta, berari proposatzeko ere gerturatze bat. Bai bizitza instituzionalean, bai bizitza formalean, eta baita ere bizitza informalean ere. Ulertuta elkar ezagutzak, harremanak, azkenean bizitzaren kalidadea ere indartzeko tresna oso garrantzitsua direla. Hori da gutxi gorabehera prozedura, lehenengo harrera hori, elkarrizketa hori, gutxienez behin izango da, eta temporaldi batean irekiak egongo dira ateak berak behar duenean, eta leku ezberdinetatik referentzi hori emango zaio pertsona horri, baliatu dezan eskaintzen zaion arreta pertsonalizatu hori. Hori, 4 maila horietan batez ere, eta gero ekintza plan bat jada abituko da, prozedura berri hau datozen 2-3 urtetan erabat ezartzeko lezon. Esan bezala, bada harrera eredu bat konexioarekin egin nahi dena, ez soilik udaletxean eta udaletxeak bere harrera, eskolak berea baizik eta konektatuta besteek ere egiten dutenarekin, inoiz ez bakoitzak egiten duen hori estaltzeko, eta beti ere bakoitzak besteak egiten duen hori indartzeari begira. Horregatik proposatzen da konexioa. Esan, ekintza plan horrek jasotzen ditula 5 lanildo. Lehenengo lanildoa, harrera protokoloa udal barruan martxan jartzeko ekintzak jasotzen ditu. Prozedura berri hori, harrera pertsonalizatu hori, elkarrizketa hori, martxan jartzeko ekintzak, behar diren baliabideak, egiteko modua, eredua, koordinatzeko modua, eta beste erakundetatik ere konektatzeko modua, eta baliabideen gida baten eguneraketa. Bigarren lanildoak erreferentzia egiten dio prekarietate egoerak detektatu eta hoiei aurre egiteko baliabideak eskaintzeari. Alde batetikan, 2 ekintza momentu honetan aurre ikusten dira. Bata, iristen diren pertsona asko eta askok dolu bat pasa behar izaten dute, eta dolu hori pasatzeko akonpainamentu bat edo bidelaguntza psikologiko bat. Eta gero bigarrena, egoera zaurgarrian dauden pertsonak detektatu, eta egon daitezken gizarte zerbitzuetako zirkuituetan sartu ahal izateko bidea aztertu, edota bestela gizarte ekintzan dauden beste zirkuituetan sartzeko koordinazioarekin. Hirugarren ildoak zerikusia du herrian ere sentsibilizazio bat lantzearekin. Alde batetikan herriko gizarte eragileekin lanean hasiko da, lehenengo urtean 2-3 eragile nagusiekin izango da, kultura arloko bat, kirol arloko bat, beste
helduekin bakarrik lana egiten duen besten bat, bai? Eta gero, izango da ere bai, anistasunaren eta bizikidetzaren inguruko sensibilizaziorako ekintza batzuk herritarrei, eta begirada hori ere lantzeko, bai? Eta udal sailean ere bai, barnean hainbat ekintza egingo dira, begirada eta harreraren egiteko modu hori sensibilizatzeko eta gutxi gora bera danoi berdin transmititzeko. Laugarren ildoak zerikusia du ekintza komunitarioarekin, bai, eta ezberdinen arteko elkarrekintzarekin, eta etorri berriak diren herritarrekin harremana sortzea eta dagoen kasuan indartzea, bai? Azpimarratu kasu honetan lehentasuna izango diala haur eta gazteei pixka bat aktibatuko dira, haiei zuzendutako harremanak aktibatuko dira. Eskolen bidez ari dira eta bizitza informalera salto egingo da eta aisialdiko ekintza eta eragileen bidez pixka bat igual hori izango da, ez? Datozen pertsona migratu hauen familietako haurrak egon daitezela ere gure gizarte egitura horietan eta sortu ditzatela herritarrak pertsona anitzekin, ez? Gero bakoitza bere lagunekin ere bai, baina pertsona anitzekin. Eta hori maila ezberdinetan egingo da, extraeskolarren bidez, egingo da ere bai guraso elkarteen bidez, familia laguna programa sortu nahi da, bai? Eta gero egingo da ere hizkuntzara gerturatzeko, bai, urratsen proposamen bat, bai? Haur eta gazteen kasuan lehentasunezkoak direlako indar gehiagorekin, aktibatuko dira menu proposamen horiek, eta helduei ere bakoitza bere neurrira egokitu dezaken urratsa emateko proposamen bat ere egingo da hizkuntzari dagokionez. Eta azken ildoa, 5. ildoa, gobernantza eta ereduaren koordinazioari dagokio, eta horri begira, pixka bate harrera ekintza horiek egingo dituztenen arteko komunikazio flujorako alako kanal bat edo moduren bat topatu behar da, eta hori ez da lehenengo urtean egingo, aurreago egingo da, eta bai egingo dena da gune bat edo espazio bat elikatu urtean behin bitan, harrera begira da hau sortzen doazen baliabideak, aktibatzen doazen ekintzak eta ekiteko jarrera komunitario hori ondo baloratzeko elkarrekin eta konektatzeko eta behar direnak hobetzeko eta balio ez dutenak ere ezabatzeko, eta sortzen diren berriak. Bukatzeko nik azpimarratu nahiko nuke azken hamarkadetan Lezoren biztanleria hazkundea 3,9koa izan dela. 2000 urtean, 5.789 biztanle izatetik, 2024an 6.025-era pasa ziren. Hau da, 226 herritar gehiago egon dira urte horietan. Lezoko biztanleriaren egitura aldatu egin da. Batetik, biztanleria sartu egin da, eta bestetik, biztanleriaren jaioterriaren araberako proportzioak ere aldatu egin dira. Esaterako adibidez, INEko datuen arabera 2000 urtean atzerritarren tasa 0,5koa izatetik, 2024an 8,8 izatera pasa zen erroldako udaleko erroldako datuen arabera. Berez, 2024an Espainiar estatutik kanpo jaiotako 532 herritar zituen Lezok. Hori dela eta premiazkoa zen horrelako plan bat onartzea, eta planak orain arte udal zerbitzuek egindako lana ordenatu eta baliatzeko aukera eman du. Horretaz gain ere, aipatu nahiko nuke, gaia komunitatean bistaratzeko eta lantzeko bidea irikitzeko aukera eman duela planak, eta jarraituko dugula Susanak esandako lan hildo eta planekintzarekin, horrengo urteetan
hortan jarraituko dugula. Eta hasieran Mikelek esan duen bezala, guai badala prozesuan parte hartu duen herritar bat bertan egoteko esan da, zin izan du, baina ondoren jarriko dugu beak egindako bideo bat, non azaltzen den prozesuan parte hartu duela eta bere ekarpenak eta nola bizitu duen. Baina jarraian ikusiko dugu bideoa. Hola, soy Guaiba. Vivo aquí hace 8 años en el pueblo de Leso. Soy extranjera marroquí. Soy una madre de 2 niños. Llegó aquí hace 8 años, como he dicho, desde 2017, 18 más o menos. Cuando llegué aquí estoy un poco perdida. De verdad perdida porque muchas preguntas, una nueva cultura, muchas cosas que están diferentes, ¿sabes? Pero ahora me siento mejor porque hay un programa, gracias al Ayuntamiento de Leso, se ha juntado con muchos grupos y hoy tenemos una puerta muy importante para el extranjero, es una puerta para ayudar a la gente que se sienten solos. Hay grupos de padres, la gente que no, por ejemplo, que tienen niños y no tienen la posibilidad de viajar, no sé. Hay colonias para los niños aquí, gracias al ayuntamiento. Y ahora, digo, para todas las personas, extranjeros como yo, si hay dudas, si hay preguntas, que se acercan a la asistenta social, como yo, como digo, me ha llamado mi asistenta social, Etzear. Es una persona maravillosa, como he dicho antes. Ella me ha explicado un poco para el programa, me ha mandado con una persona que me ha mandado a ver Susana. Susana me ha explicado un poco de todo. Me siento ahora que hay alguien que nos escucha, alguien que nos ayuda. Pues muchas gracias, Susana, y muchas gracias al Ayuntamiento de Leso.